ilargi beteko gau baten, isili gindoa zen mendizerran barrena, lagun nuela maitea, ilargia betea bazen, beteago zen gure pena, ilargi beteko gau batez mendizerran barrena, barkatu dezatela gerra, dena odoltzen duen gerra. Bai, hori da. Bada proiektua Greziar uharteetan ja badamazkigu azken 2 urteak bertan lan egiten, hiruia da, 2016an hasi ginen. Zaporeak egin proiektua azken finean sukaldeko lanak dira. Kozinatu egiten dugu, sukalde bat daukagu gaur egun Lesboseko uhartean, 1500 janari edo otordu prestatzen ditugu egunez egun. Kontua zer da? Euskal gizartearen engainamendua badaukagu, babes ikaragarria da, diru funtsak lortzeko, janari bilketak egiteko, kontzientziazioa, sensibilizazioa eta bar, baina egiten dugun lan hori guztia, kozinatu eta gero, 1500 otordu horiek ezin dugu pertsona errefuxiatuengana iritsi. Ordan zein da arazoa? Sukaldea ez dagoela errefuxiatuen esparruen parez pare. Sukaldea dago, kilometro batzutara, eta banaketa zentroetara edo espazioetara gerturatu behar dugu. Ordan, egiten dugun ahalegin guztia bertan bera gelditzen da, ezin badugu pertsona hauengana iritsi. Ja ez da esparru edo banaketa esparru nagusienera, baizik eta beste gainontzeko elkarlanean ibiltzen garen gainontzeko gobernuz kanpoko erakundeekin ere, espazio desberdinetara banatzen dugu, hauengana ere bai, eta gainera elkarkidetza horretan furgoneta ere baliatzen da. Ordan, baditu funtzio desberdinak. Bai, horrela da. Pentsatuko duen azkenean, bai eman behar genioela ere bizibilitatea premia edo behar bakoitzari. Eta oso argi ikusten da, ez badago furgonetarik, ez gara pertsona hauengana iristen, orduan guztien artean goazen, ia ahalegin berezi honetan badakit epemuga motza jarri degula, erronka handia da, dia 40.000 euro 3 hilabetetan, 3 hilabeteko epean, baina, biltzen dela, hori da beti egin dezakegun ekarpena eta gero ikusko dugu bildutakoarekin zer bideratu daiteken. Baina bai, oso ambiziosoa da, baina egoera oso larria dalako. Diru hori ez doa guretzat. Diru hori pertsona errefuxiatzenentzat doa eta bizuten egoera lazgarria da ez esategatik, azken finean Europak egiten dien ongi etorria da hiltzen uztearena. Beraz, crowdfunding kanpaina bai, ia guztion artean lortu dezakegun. Zaporeakek badu sukalde bat eraikia, Moria errefuxiatzen esparrutik oso gertu. Sukaldeko batez ere, Zaporeakek kozinatu egiten du, eta otordu guztiak ekoizten ditu gero banatu ahal izateko. Banatu zeinen artean, ez dugu aurrez esan. Moria errefuxiatu esparrua, printzipio, 6.000 pertsonantzako lagunentzako zeone gaituta, eta gaur egun ia 22.000 lagun bizi dira. Bizi irauten dute. Bizi irauteak zer esan nahi du? Bizi irauteak esan nahi du, beraien kaka eta txixen artean bizi diela, zaborrez gainezka daude, gaixotasunak pairatzen dituzte, behaien Europara etortzerako bidaia horretan motxila psikologiko ikaragarriakin datoz, emakume asko eta asko bortxatu egin dituzte bidaian haur batzuk ere bai, badira aurrak errefuxiatuen esparruan jaio dienak eta ez dutenik besterik ezagutzen, larrialdi egoera ikaragarrizkoa da. Guk zer egiten dugu? Beste gobernuz kanpoko beste erakundeekin elkarlanean batetik otordu horiek banatu eta bestetik otorduak ez bakarrik pertsona errefuxiatuei, baizik eta gobernuz kanpoko beste erakundeeri janariz hornitzen diegu, izan ere behaiek beraien lana aurrera eraman dezaten. Han gauden gobernuz kanpoko erakunde gehienok egiten duguna da pertsona hauei gizatasuna itzularazi, edo galdu duten gizatasun guztia apur hori baliabide desberdinen bitartez helarazten saiatu. Guk janariaren bitartez, beste batzuk hezkuntzaren bitartez, beste batzuk lanabesak ematen emakumei ahalduntze prozesuetan laguntzeko, lanbide heziketako ofizioak edo profesioak ikasarazten bertan dauden pertsonei, eta bar. Azkenean kontu egin behar dugu pertsona hauek guztiak daudela egonean egon. Motxila psikologiko handi batekin, gaixo, goze, datoz utzi zuten jatorrizko lurraldean
akatu ingo zituztelako, etorri dira honea bizitzera, aske bizitzera, zeramaten bizitza eraman nahian, ze iristen dianak Europara normalean, maila ertaineko pertsonak zian, ofizio batzuten, eskola, kultura, esan nahi, eta maila sozial edo, estrato baxuenekoak edo pobreenak handiraute. Iritsi dianak izan dira, xoxak bildu dituztenak, mafiei ordaintzeko eta Europara iristeko. Eta bidean, hilez dianak edo atzeman ez dituztenak itsasoan. Zaporeakeko boluntariotza oinarritzen da kozinatzen. Pertsona voluntarioen taldea guztira han daudenean, azkenean 8-10 laguneko taldea izaten da, izan ere bertako koordinatzailea, Zaporeakeko koordinatzailea Lesbosen pertsona finkoa da, han dago, sukaldariarean dago, eta gero, txanda bat eta beste normalean elkar gurutzatzen dira, 8-10 pertsonako taldea osatzen dute, eta hango voluntariotza oinarritzen da erabat eta esklusiboan kozinatzean. Orduan, Zaporeakek du voluntarioetzat etxebizitza bat, etxebizitza horretatikan desplazatzen gara egunero sukaldera, artean Moria errefuxiatuen esparrua pasatzen dugu, sukaldera goaz, eta kozinatzen pasatzen dugu egun guztia. Kozinatutakotik bazkaltzen dugu, voluntarioak ere kozinatzen dugu pertsona errefuxiatuei eskaintzen diegun janari horretatik, eta ja arratsaldeko 3:30 laurak ingurua iristen dianean, banaketa garai iristen da. Orduan, bizpahiru pertsonak koordinatzailearekin batera, banaketa egiten dute. Banaketa horretan, espazio desberdinetara iristen gea, hain zuzen aipatu dugun furgonetarekin, eta bagoaz espazio desberdinetan banaketa hori egiten. Eta gainontzekoak, sukaldeko lanak bukatzen dituzte, jasota usten dute sukaldea, biharamunean berriz ere lanarekin hasteko. Pertsona errefuxiatuekin daon harremana, ia izan daiteke, nola ikusten denan arabera, pasa daiteke ia harremanik izan gabe. Zergatik, Zaporeakek egiten duna da kozinatu. Bere proiektua horretan datza, beste batzuk, gobernuz kanpoko beste erakunde batzuk, askoz harreman zuzenagoa dute errefuxiatuekin edo iheslariekin, izan ere, edo eskolak ematen dituztelako, edo medikuak dialako, edo erizainak dialako, edo danalakoak. Gure funtsa, Zaporeakekun funtsa, kozinatzea da. Eskatzen digute, greziar gobernuz kanpoko erakunde bat izatea. Orduan, bideratu ditugu guk egin beharreko administrazio paper guztiak eta egin ditugu eskabide guztiak eta baina horretan gaude. Orduan, inoiz ez digute ematen lizentzia hori. Zergatik da garrantzitsua? Horrekin, Moriako errefuxiatuen esparruan demagun, barrutik zuzenean banaketa egin ahal izango gendukelako adibidez. Guk gaur egun ez daukagu baimenik, Moria errefuxiatuen barruan banaketa hori egiteko, ez daukagulako ahalmenik bertara sartzeko. Horrela daude beste 11 gobernuzkapoko erakunde. Gero hori batetik, gero bestetik ere, gure jardunean edo gobernuzkapoko erakundeak behaien jarduna aurrera eramateko zailtasunak dituzte, etorri eta egun batetik bestera proiektua izteko esaten zutelako zuzenean. Agian, mugikortasun arazoak dituztenentzako komun bat ez zeukalako habilitatuta eta errepidia pasa, ze espazio hau da justu Moria esparruaren aurrez aurre, errepidea pasa eta dauzkazu 40.000 lagun lurrean loiten behaien kakatxixa, sabor, gaixotasun, goze eta barrekin. Kasu honetan ekarpenak egin daitezke Gipuzkoa Kutxa Solidarioak larrialditarako badu bere, larrialditarako kontu bat dauka, proiektu desberdinei esleitzen diena, eta kasu honetan urtarrilaren 7-tik martxoa bitarte babestu dute Zaporeaken proiektua eta behaien kontua proiektu crowdfunding honetarako bideratuta da. Aipatu behar da, larrialdetako kontu honek, egiten diren doantza guztiak, ekarpen horiek gero errentaitorpenean ere, badiela aurkeztu daitezkela eta obari fiskalak izango dituztela doantzak egiten dituzten horiek. Hori bai, hori horrela izateko doantza egiten den momentuan izena-bizenak eta nan zenbakia jarri behar da, datuak erregistratuta behar dutelako. Baina larrialdetako kontu hori, Gipuzkoa Kutxa Solidarioaren babesaren ondorioz, baliatu daiteke honetarako.
Barkatu baino lehen, ilargi beteko gau baten, makurtu nintzen lurra bera, atxekabez musukatzera, barkatu nazala. Gerra